Kaixo, gu Axular Lizeoa ikastola gara, Donostian dagon hezkuntza kooperatiba bat, familiak eta sortutakoa. 21. mendeko erronkak erantzuten saiatzen gara eta horretarako gure hezkuntza proiektua garatu eta diseinatu dugu. Bertan, jasangarritasuna dakagu ardatz eta garapen iraunkorreko helburutan oinarrituta gaude. Kaixo, ni Gorka Sánchez naiz, Macedonia Diseinu Elkarteko kidea eta Xularrekin batera Europako hondakinen prebentziorako aste hontan lorategi vertikal bat sortu dugu. Proiektu honen helburua erabilera bakarreko plastikoei bizitza berri bat ematea da. Zeren hondakinak material preziatuak dira. Gurekin zagure jarduera birziklapenaren gaiarekin lotu dugu hemen ikus dezakeguen moduan. Eta helburua oso garbi genekan, gure helburua zen kantitate handiak lortzea. Bi arlotan banatu genitun, alde batetik helburu kuantitatiboak eta bestetik helburu kualitatiboak. Badakigu 889 ikasen gara iritsi gela, 547 familia eta 63 langile. Gero, kualitatiboak azkenen garbi genekan hondakinen kudeaketa helburu nagusi izan bartzula eta gero gure inguruan dakagon gizartean ere inpaktua izatea. Eta gero, nabaria denez landare zainketa ere. Axularren plastikoen bilketa selektibo bat antolatu genuen, plastikozko tapoiak bildu genituen, bildutako tapoiak, hau da, plastikoak birrindu egin zituen gure elkarteak eta ondoren injekzio bidez moldatu ditugu loreontziak eta mosketoiak sortzeko. Eta hemen ikusi dezakezue proiektu honen emaitza. Gure ikastolarentzat jarduera honen gakua aurrekariak sortzea da. Garbi dakagu, ikasleak parte hartzaile bihurtu behar ditugula, beraiek baitira gure etorkizuna.